Arratsaldeon. Ze ongiz ez dut ezer ikusten. Bentaja netzako. Bueno, arratsaldeon, eta ongi etorri, Aldeguna Arragua auzoko, ze Oiartzun auzotan banatuta daukagu, eta Arragua da horietako auzo bat. Arragua auzoko Aldeguna elkarteak 33. aldiz antolatu duen gaztetxoentzako dantza soltoko txapelketa hontara. Xaniste honetan gaude, gero tartin bikote eta bikote hartin beste rollo batzuk kontakutuko zatituzten, inoan ez naz gehiagin enrollatuko, bestela ez dut zer esanik izango bidetan. Agurritu igual ingo, nola, aspertuko gaba, hortzigun artista ekin denak behiratuz gaina. Bueno, lehenengo gotxut aurkezpen ofizialak. Atzian, lehenengo Euskal Dantzarien Biltzarai eskerrik asko, txapelketa antolatzen laguntzeagatik, bestela ezin izango genuke. A ver, entrenatu ziren. Epaile lanetan Amets, Amubieta, Azpeitiarra, Erdiko Ibai. Estela Atorra Sagasti, horietik. Iratio Estela Irazkitik. Eta idazkari lanetan Ezti Iturria. Eta urten txistulari berriak jogu gutzako, beak ez dia berria badakitxa begetan ez dira berria, minio gutzako berria diaz gure herriko txistulaiak beste zeregin batzutan da izan. Txistua jotzen, minio beste zeregin batzutan. Beste numat, jordun eskerrak, Hernaniko txistulaiai. Beste gabe, deituko txut dantzari politxoi denak, presta odete? Inguruak inola. Vale. Venga, Villa, denak gora. Bikoteka txandan aurkezten jungo gea, eta txistulaiak nahi zutenian. Lehenengo bikotea Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal Azpeitiarrak.
Bueno, txapelketa hau dela urte pila bat hasi zen, 33 alegia. Bino, bueno, egia da, Aldegun Elkarteak antolatzen zula garai batean Urkabeko erromerian, eta han ikentzen mendian. Bino, gero baldintzak ere aldatu zen, eta egin digute auditorio zoragarri hau. Ja badia, pare bat 3 urte, eta egia esan, pena ere bada, ze Xanistebanak izan eta kalian ez ikiak, eta bueno, Binon, euria indigu urte askotan, eta betintarrena sartu gero izan dugu nomatxe, eta bueno, toki egokia eta politxa dugu, eta eskarrik asko bertaratu zazten guztiak, eta kanpun dozena, pues festa udena galduko dute. Bueno, ja enaz erroiatuko gehiago. Lehenengo bikotiai, ongi etorri emango jogu berriz, eta gora holtzara, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal. Eta prest, Laien Ezama eta Julen Urrezia.
Bueno, hurrengo bikotea deituko dugu. Laiene Ezama eta Julen Urrestila. Eta prest, Julen Aguado eta Ibai Izagirre. Venga, ez, 100. Banoa. Hirugarren bikotia, prest zaude? Venga, June Aguado eta Ibai Izagirre aurrea. Txalo bero bat.
Ekuadorrea iritsi gea, eta Maia bere lanak ikentxun bitartian, eman nahi dizkizuet aldegunan izenian ere, pentsatzen dut, hainbeste urtetan, oarsoaldean ez dakago hainbesteko afizioik, baino, Urola bakarrik ez dut esango, bino ingurutan Tolosa, Azpeiti, Zumaia, Segura eta barretatik hurbiltzen zeaten famili guztiai. Zezdia bakarrik dantzaria, beraiekin ibiltzen zatela guraso, anai arreba, atxon amonak eta orduan eskerrik asko urtero honea etortzeagatik. Aurra hauek azten ikusten aigia batzuk eta politia da hori ere. Hain azute txalo? Kostaritela eta horrak egautza. Batzuk sensibilia behar. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta deituko dut hurrengo bikotea, laugarren bikotea, Amane Uranga eta Naroa del Rio Tolosarra.
lehen ez dugu aipatu, baino, gazte hauek etorri dira ondo prestatuta, eta ez bakarrik dantzan, baizik eta dotore jantzita baitari. Eta, Oiartzunen badugu ohitura, dotoreen ez dugu esango denak datozelako dotore, baina, saria emateko hoietako bati, bikote bati. Eta, aidia hor zuen artinbalia batzuk, bere iztean eta bukaeran esango dugu zein den bikote saritxua. 5. bikotia. Aurrea Helene Astiazaran eta Oier Arriaran Azpeitiatik. Opo, bikote! Opo, bikote! Venga!
Honen bestez, iritsi gea bukaerara. Ez. Azkeneko bikotea, baina bukaera guendikan falta da. Azkeneko bikotea, prest zaudete? Bai, venga, aurrera, Maialen Aranguren eta Aiara Ezama. Azkenkiara. Opa, neskak. Bueno, honen bestez, bikote guztiak dantzatu dute eta orain epaimaiak badu nahiko lan. Zedenak haitu dira, haitu zazte primeran, oso ongi. Orduan, oain ingo duguna da, nola nahiko lan dakaten, hiloko zazte lehenengo 3 parejak, 3 bikotiak, eta ingo zute erakustaldi bat, ongi ditzen bazatuzte. Eta geho, beste 3 bikotiak, harina. Prestatzen nahi dira, itxir pixkat. Prest zaudete lehenengo 3 bikotiak? Venga, prest bat zaudete, holtzara. Txalo bero bai!
Pres baldin bazarete hurrengo 3 bikoteak oholtzara. Sari banaketakin hasiko ga? Gustora dantzazte? Norbatik ate dantzatzea? Txistura ja pronto dira. A ber, txengo dut pixka, goruntaiei bali madate? Taldeka ere posible, ez, jazta. Bueno, udal ordezkariak, hau dena etzen posible izango, jartzungo udalai eskerrak ere ezpalitz, beraz eskerrik asko, eta udal ordezkari bat bertan balin bada, edorta, etorri. Haure dantzan ibilia da. Sokadantz, serio hainaz. Ez da, sokadantzan eta dantzari hoia gaina. Pareja falta du. Nik baita igual bilek ez ez. Venga, ba. Aldegunako beste ordezkari bat. Haurtzazte kuadrilla, osak ez eskakeatu. Oso ondo, Arantxa, eskerrik asko. Kandela beira nervioso. Nerviosa, lasai egon. Denantzako saria badugu etortze utxagatik. Bale? Orduan, eskatuko zaituztet, hurbiltzeko denak, dantzatu zuten ordenian, goatzen zazte, odeituko zaituztet. Venga, Irati eta Beñat. Eskerrik asko zuelik etortzeagatik. Laiene eta Julen, hurbildu zuek ere. June eta Ibai. Amane eta Naroa. Elene eta Oier. Maialen eta Aiara. Bueno, eta gero sariak inaziko gara eta gaztu ingo zait, orduan oain eskatuko dugu txalo bero bat. Hernanikoak txistulaiai, eskerrik asko. Eskerrik asko
ezti urrutia, noa jonda urrutira. Urrutia ez iturria, gaina gaizki izan dut, kamera dutxe. Eskerrik asko ezti, ze zuregatik ez balitz, hau zaila. Ez dinezkoa ez esategatik. Eskerrik asko Amets, eskerrik asko Estela, eta eskerrik asko Irati, zuei ere etortzeagatik. Eskerrik asko dantzari guztiai, guraso, Aitlona Mona nahi arrebalen guzuk, kotxik garrutxiztera gara eta honea. Nio eskerrak antolatzen dugu itxakiztaranak, emestera zinazen oiatzun atorriko. Egila, claro. Venga, ba, ya está, ya sali banaketa egin hasiko da, bale? Bueno, dotore etorri zazte denak. Denak. Etorri zazte dotore. Mino bat erabaki bertzen. Eta erabaki da... June Aguado eta Ibai Izagirre. Txau, gero. Jarri, argazkia, ez da berda. Dotore etorrita, nola argazki jarrita deltuko? Hirugarren saria. Laiene Ezama eta Julen Urreztila. Bigarren saria. Gustatu txena? Momentu dago. Zebakitze esan behar duten, zebestetan ez dut jakiten, eta oan bai, eta ordena ez zain, kasuak. June Aguado eta Ibai Izagirre! Ama saria bana eta segura bat. Eta karo, hau esatetan inapukatu da fiesta. Ba, eskerrak, horretator nurteko beste norbait arroilua soltatzeko bilatzen den. Ez da erresa, Bueno, lehenengo saria, txapeldunak, Oiartzungo, Xanisteban eta 33. gaztetxo, dantza sueltoko, apellido guztiak. Txapeldunak, Amane Uranga eta Tolosara. Zorionak. Orain dantzatuko digute berriz zergatik izan dien txapeldunak erakusteko, eta gero eskatuko zaituztet bikote guztiai holtzara etorri eta argazki bat aterako dugulako denak batean. Ez da gitaitxo nauten, baina bueno, zorionak.